Lau urte bete dira, atezatekoa usurbilen jarri genuen ezkeoztik. E, bueno, e, lau urte hoien ondoren triptiko bat hemen etxe guztietara, triptiko hau etxe guztietara bidali deu, usurbiko etxe guztietara, horre egiten da balantzen moduko bat, lau urte hau ezar suposatu duten, atezatekoaren zat eta usurbilaren bilare, usur bilakara honetan. E, gaur egun lau urte ondoren esan dezakegu, duda izpiri gabe atezatekoa erabat dago adagola gure herrian, normaltasun osoz bizitzen den zerbait dela eta ez duela inolako tensiorik sortzen ez. E, duela lagurte gu bakarrik hasi ginen, gaur egun gauzak oso desberdinak dira, atzo bertan sasi eta komunitateak ekin zion atezateko ondakin bilketari, gure eskualdean ere astigarraga laister apilaren bian astekoa da, atezateko sistemarekin, eta bueno, ba hemen nolabait inauguratu genuen, e, Euskal Herrian inauguratu genuen adibide hau, ba oinati bergara tolosaldea edo sakanako komunitatean ere bazabaldu da. E, a, atezatekoa guztion ahotan ibili den gaia da, aurkako eta aldeko iritziak batu izan ditu eta hainbat momentutan ere usurbilen herriaren izena e, nolabait manipulatua edo zigortua izan da, ez? E, desitxuratu egina izan dalako atezatekoaren bilketarekin e, egiten genuen apustu hau. E, gauza hondirik ez dugu esan, noizian behin, bueno, behin edo bitan egin du horrelako aldarrikapen bat, e, gauzak nola adian benetan adierazteko, baina orain lau urte pasadieren direnean merezi zuela pentsatu dugu frogak erakustea, frogarekin hitz egiten dugu eta hori da gure defentsa edo ba, defentsarik behar ez duen e, sistema honen e, ba, argibidea edo. E, ba, besterik ez, hortarako eta frogak frogaren bidez eta datuen bidez e, ziurtatu nahi dugulako errentagarria dela, ona dela eta eta merezi duela batez ere usurbilen merezi duela horrelako sistema bate jartzeak, ba Ibon Goikotxea usurbilko teknikaria, ingurumen teknikaria daukagu, berak emango ditu datuak eta peperri bai deneira ere ondoren hitz egingo du, osea hitza beraiena da. Ah, bueno, en atezatekoekin hasi ginenetikan gaikako bilketako emaitzak zen izan dien azaltze azalduko dizuet. Eta, bueno, esan, ba, bueno, urte hobetzen guazela, eta azkeneko urte honetan, 2000 abigarren urtean lortu ditugun gaikako bilketako mailak, ba, bueno, orain lortu gabiak izan du eta, ba, bueno, ikasten eta hobetzen guazela. Hola, ba, bueno, atezate, hasi baino lehenago, euneko goita zortziko gaikako bilketa genuenetikan, atezate jarri, euneko laro gita emaitzak lortu, 2000 abigarren hasi, eta euneko laro gira zen, Eta ordu ezki ba, bueno, 2000 amaikian euneko laro bateko gaikako bilketa izan du dugu, eta 2000 amabian euneko laro gaita irukua. E, Noi izan du da, oain arte lortu dugun maila erikan altuena, eta horrei gehituko bagenio, poligonoek beraien en, balia bidekin, en, gaika biltzen duten ondakinak, ba, aurten euneko laro gaita gaikako bilketa bat en, kudeatu da usurligo herrian. E, Noriek izan du dira, gaikako bilketari dagokionez izan ditugun emaitzak, esan, ba, bueno, ondakinen sorrera ere en, geroz eta gutxiago dela, eta, bueno, ba, nabarmentzen dela, ba, bueno, krisiare eta artean dagola, enpresek ere ondakin gutxiago sortzen dituztela, herritarrok ere, ba, bueno, arduratxoago edo jokatuko dute, eta 2000 maikatik amabira, kudeatu ditugun hondakinak euneko bost jetxi dira. Hori izan dut pixka bat, ba, bueno, 2000 emaitza nagusienak, e, horrek ingurumenean izan dezaken eragina aztertzeko orduan, ba, bueno, bai kuantifikatu dugula 6.000 berroita mazazpi tona errefusa gutxiago bota, di, bota ditugula zaborte gira, 2000 gaikako mailarekin alderatuta. Eta, bueno, ba, errefusa horiek ingurumenean, ba, bueno, zeo bi emisio gutxiago sortzen dute, ba, bueno, e, dira, e, aurreztu ditugun emisioak, eta ba, bueno, zenbaki erreferentziazko bat edo izateko izan lehike, ba, bueno, boste honda goita bat, usurruigo, boste honda goita bat familik, e, beraien minoiko bizitzan sortzen justen emisioak aurreztu ditugulaz, zabor kudeak eta ba, bueno, atezatera Eta pixka bat hori izan du da, eta gero, ba, bueno, en, badago alderdi ekonomikoago bat, urte ere, ba, gabiltza, Eta, bueno, ba, eta hamabian, e, bilketak egon mila euroko defizit bat ekarri dugu, inoizko baxuen izan dudena, eta, ba, bueno, ba, igo ditugu, kudeak eta hobetu dugu, eta hori, hori da momentuz, da, ba, bueno, eta hamabian usur daukagun argazkiaz. Bueno, ba, bai, lau urte pasata egin dugu valorazio ekonomiko bat. Egin dugu beharrezkoa delako ba, eta erainkor bateako jakitea nun gauden eta nola, nola teatzen diran kontuak. Baina baita ere, aitortu behar dugu ba, beharrezkoa zala olako balerizu ekonomiko bat egitea gaia pipilan dagolako eta askotan entzun dugu e, sortzen diren ez da sistema gareztia dala. Bueno, osasuna zaigea eta hori ja uste lentasun dala, baina ala ere batzuen e, kezka ez bada osasuna ekonomia aztertuta ere ikusi dugu atezate ez dala garestia, justu kontrakua. Atezate itea oso errentagarria da. E, hor daude lortu ditugun emaitzak, 2000 eta mabegarren urtean soilik kontuan hartuta usubilen ia eunda berroita, ma, mila euro aurreztu ditugu, diru hori ez dugu gaztatu, eta hori bizigaren krisi ekonomiko haren testu inguruan garrantzitsua da eta kontuan hartzekoa da. Datu horiek Gipuzkoa osora estrapolatuta, suposatzen dute Gipuzkoa osoan 2012garren urtean ateazate egin ezkero eta usubilen lortutako emaitza berberak lortu ezkero, e, urte horretan Gipuzkoan amazazpi milioi euro terdi, amazaz milioi terdi euro, markatu, e, aurreztuko zuen Gipuzkoak. Datu horiek oso esanguratsuak dira, oso kontuan hartzeko dira, ba, Gipuzkoan dagoen eztabaida horretan, oain, lehen omertxak aipatu duen bezala, herri batzuk, herri asko, pizkana pizkanaka ari dira sartzen sistema honetan eta eztabaida hori mai gainean dago. Errepikatzen da ideia hori. Osasunagatik ez bada ere, ekonomiak, ekonomia soili kontuan hartuta, merezi du atez ate egitea. E, beste datu batzuk komentatzeko, Ba, gainera, datu hauek lortu ditugu usurbilen eukita Gipuzkoan dagoen tasarik bajuenetako bat. Beste herriekin konpartzen badegu, ba gure tasak mantentzen dira normalean, baino, bueno, ba, normalean batez beste baino bajuaagoak. Eta ere geiago, atesate sistemak individualizatzen du bilketa eta horrek dazkan onuren artean ere dago eh onura ekonomiko zuzena eta individualizatua. Nola autokonpostatzen duen familiak lor dezake obari bat. Beste sistemetan hori ez da posible. Atezate bai, usurbilen obari horri esker, familiek zuzenean pagatute amazazpin jauro gutxigo 2008 garren urtean. E, eta bueno, e, bosgarren edukion ere e, alderatu dugu justu aberazteko mai gainean beste herrietan dagoen eztabaida hori harrigarria da gaur egun gaindikan batzuek aldarrikatzea bosgarren edukiontzia ba, bilketa sistema izateko, zen eta emaitza ekonomikoa hemen daude, ekonomikoki bierduta sistemarik okerrena da, garestiena, eta bere emaitzak e, ingurumenetik ikusita, hau da, lortutako berezketa tasa eskasa da. Hori guztia islatzen da e, gure udalak plazartutako txostenean. Horta zaratago, e, bueno, ba, usteet e, laugarren urte horren honetan egin behar dugu bat beste talde politikoei jarrera galdatzeko eta behingoz alderdikeriak baztertzeko. Lau urte hauetan ikusi dugu pues, denetatik, baina adar nagusia besteen portaeretan izan da alderdikeria. Hau da, aurretikan jarri dute alderdien interesak, ba, herriaren, sa, herriaren aurretikan edo herrien interesak baino altuago beti izan dute lehentasuna alderdien interesak. Bestela ezin ez da ulertu ikusi dugun gauza batzuk. Azpimagarrienak adibidez PS Partido Socialistaren kasuan PNVk errastoiren kontua erabiltzen zunean Donostiko udala garai hortan PSren eskoetan desgastatzeko, ordun PSak definitzen zuen erraustia etzala berezkoa, bilketa eraginkorra zala oinarria irtenbide on bat teatzeko, eta hori e, zan bere aldarikapena Deniz Itxasok horrela definitzen zuen publikoki, perentzan hor dago emeroteketan, bapatean aldaketa bat egon zan, adaus jarri ziren PNV eta PSE eta diskurso aldatu zan. Horrezkero, PSOek justu lehen esaten zuen kontrakoa esaten duen guain, eta esaten du bilketa erain korbat egiteak ez, ez, dakala zentzurik, eta erraustigia beharrezkoa omen da oain. E, era berean, peinu beren kasuan ikusi dugu nola erabildun, ba, erraustia dezgatzatzeko lehenago PSOE eta oain bildu. Ba, bildu dezgatzatzeko ikupuzkoan edo zer gauza balio du eta berdin da ekonomia agintzen duna mai gainean eukitzea, gaur hemen aurkezten duguna. Naiz eta atezate onura ekonomiko garrantzitsuak ekarri e, Gipuzkoarako beraiek jarretzen dute erraustia erabiltzen soilikan bildu desgatzatzeko, bere helburu bakarra dalako berriro boterean sartzea e, gipuzkoan. Eta ez dakate inungo problemik ba, jarraitzeko edo, bere interes partikularra, bere partiduko interesa aurretikan jartzeko. Orduan, jarrera hauekin bukatu behar dugu, ba, ez zinda hola jarritu, e, behin goz irrazionaltasun honekin bukatu behar dugu, Deigarria da, atibidez, ekarri dut, e, junden asteburuan justu laugarren urtean betetzen zen egunan bazego manifestazio bat altsasun errostearen kontra, menakasua ekartela, eta ikusi detsaien artean jota PNV da, osea, Nafarroan errostekataren kontra egiten du PNV, Gipuzkoan gora indikan gaur egun errostearen alde. Ez da ulertzen hau alderdikarien ikuspuntutik ez bada. Orduan, jarrera hau ebukatu behar dira krisi ekonomikoak osasunak eskatzen digu eta e, eskuak luzauta dakagu ondakinen inguruan elkarrekin laniteko beti ere razionalidadea eta herriaren interesa edo zein interesen gainetikan jarrita. E, eta bueno, Ba, emezkan gauzak baina ez <laughs> Europak justu, irakuriko ez eta ebukatzen da, eta eskulu zatzen ari naiz. Europak San Jose egunean, oendala hiru egun, E, atera da veré prensa o arbat, ingrumen arloan. Irakurigo y suet, emien dagon es al di bacarra, e, ni rechaza berria, mañana y seta veindaber y se ropa cao de sang, badirudibachuek es Los planes hacen hincapié en la necesidad de utilizar instrumentos económicos para mejorar la gestión de residuos urbanos, tales como impuestos sobre el depósito en vertederos o sobre la incineración. la prohibición del depósito en vertederos o de la incineración. Une horotan, Europa parekatzen du, berdintzen du, zabortegia eta erraustegia. Mesedez, entzun dezagun, uz dezagun alde batean alderdikeriak eta lan egin dezagun, ba, ondakinen kontua behingoz, konpontzeko gipuzkoan.